Hirugarrengo ataza honetan, lehendabiziko ariketa bezala, sortutako euskarri digital hori irisgarri izatea da gakoa eta oinarrizko edukiak ikasle guztiek jaso ahal izateko. Horretarako, pantaila partekatuko zuet ikus dezazuen nola egin dudan aurkezpen hori irisgarri bihurtzeko. Zalan, genero berdintasuna sustatzeko, goi mailako, bigarren mailako zikloan aurkitzen gara. Eta bertan, emakumeen parte hartzea jendarte mailan deituriko moduluko lehendabiziko unitatean, partaidetza soziala eta generoa. Sorturiko diapositiba hauetan, diapositiba denek badaukate beraien aplikazio edo baliabide digitala. Non, bozgorailuan eman da, testua entzun daitekeen. Partaidetza sozialan eta generoa. Funtsezko kontzeptua. Parte hartzea. Osagai aktibo bat izatea. Horrela, eduki digitalak irisgarriak izango dira ikasle guztientzat. Nola egin den hau? Ahotsa grabatzeko aplikazio bat erabili eta diapositiba guztiak irakurri dira ikasleek entzuteko aukera izan dezaten.